Atenas ezagutzen hasteko, hiria barru-barrutik bizi duen kazetariarekin geratuko gara. Ibai Arbide Barakaldokoa da jaiotzez, baina 7 urte daramatza Heleniar Errepublikan. Pertsonen mugimendu askatasuna aldarrikatzen du Ibaik eta bere auzotik abiatuko gara Atenasen mosaikoa ulertzen hasteko. Atenasen egin daitezken gauzetako bat, kafe hartu. Bai, hemen oso arrunta da. Bai, badirudi alaberrezko dela, edonon eta edozein ordutan ikusi dezakezu jendea kafe batekin. Zergatik da horren berezia hemen kafe hau? Batez ere kafe hotza, edo Fredo espresso delakoa, izotzarekin hartzen da eta oso tipikoa da, bai. Kale berezi hau, bai da biziko dugun gauza bat, ez? Bi munduen artean gaude, oraintxe bertan. Bai, hau Aristofanus kalea da eta hemen turistifikazio prozesua, edo Atenasek bizi duen gentrifikazio prozesua ikusi daiteke oso argi. Orain Psirira goaz, Psiri auzo moderno eta turistikoa da, tabernaz beteta eta hoteles beteta, eta gure atzean barbakio inguruan dauden kale guztietan krisiaren parterik gordinena ikusi daiteke. Adibidez? Ba, hemen gure atzean turistak ikusten ditugu, adibidez, 50 pausutara turistentzako jatetxeak eta tabernak daude, eta aldi berean hor ikusten ditugun eraikin horietan jonkiak daude, eta etxerik gabeko jendea bizi da, ez? Orain gertatzen ari den prozesua da, eta Atenas zentru turistikoa edo are turistikoagoa bihurtzeko bultzatzen ari den prozesua da. Turismoarekin agian bat egiten ez duen jendea badago? Bai, baina gertatzen ari dena da ere turismoa gaur eguneko Greziako monokultiboa dela. Eta hori, adibidez, Donostia hirian gertatzen ari denarekin antzekotasun handia dauka, edo adibidez Bartzelonan gertatzen ari denaren inguruen, ez? Noski, badago jendea horrekin sekulako dirua egiten ari dena, eta badago beste jende asko, bere etxe bizitza, bere auzoa eta bere bizimodua horrekin jarraitu ezin duela. Herri askotan gertatzen ari den prozesua da, non Europako hegoaldea, Europako iparrak oporrak egiteko tokia bihurtzen ari dute. Horrek esan nahi duena da ere, ez dagoela lan gehiagirik, ez dago bestelako lan ezberdin asko. Eta lanaren kalitatea ere murriztu egiten dela. Horrek prekarizazioa sortzen du, eta monokultibo turistiko horrek egiten duena da, turismoa amaitzen denean ez dagoela ezer. Neos Kosmos, auzoan gaude, zure etxean, Grezian. Neos Kosmos, kosmos esan nahi du jendea eta mundua. Eta orduan Neos Kosmos izan liteke jende berria edo mundu berria. Etorkinek egindako auzoa delako, nire mundu berria da nire bizitza berria gauzatzen duen lekua da, eta beraz niretzat oso aproposa. Oso auzo ez dakit, autentikoa hitza ez zait atsegin pizkat topikoa delako, baina, bueno, bai, auzo arrunta. Izaera propioa daukan auzoa da. Bai, baina aldi berean auzo arrunta da. Auzo gehienetan eta batez ere auzo honetan, adibidez, inoiz ez da fasistarik egon, edo inoiz ez daukate hemen botererik izan, mugimendu antifasistak badaukalako. Eta hemen oso garrantzitsua izan delako eta oraindik badelako. Bestelako taldeekin osatutako mugimendua da. Hemen adibidez ezin ditugu erakutsi, horrek hori eskatu dutelako, zuzenean, baina AEK-ko juligantzak dauzkagu inguruan. Parke honetan, bai. Parke honetan. Eta orain grabatzen ari garen bitartean, haiek
gu ikusten gaituzte, baina guk ezin ditugu ikusi, ez dituztelako kamarak maite, normalean hooligan mugimenduak ez ditu kamararik nahi, ez dut irudirik nahi, eta hori errespetatuko dugu, noski. Auzo hau oso lasaia da, eta inoiz ez dago inolako arazori. Ezagutzen dituzu zure auzokideak? Ezagutzen ditut, batez ere aurreskolan ezagutzen dugulako elkar, eta batez ere amak ezagutzen ditut. Normalean aitek ez dute aurreskolara eramaten lan egiten dutelako. Gure familian aldrebez gertatzen da, nik ordutegi flexibleagoa daukadalako. Nik eramaten dut aurreskolara, eta batez ere aurreskolaren inguruko auzokideak ezagutzen ditut, eta gero auzoko dendako jendeak ezagutzen nau. Okindegian sartzen naizenean, nire izena dakite, zublakia erosten dudan tokian ezagutzen naute oso... Zer da zublakia? Zublakia da Greziako janaririk tipikoena. Balkanetan, Turkian eta bestelako leku askotan jaten den janaria da ere. Leku bakoitzean izen ezberdina dauka, eta hemen zublakiek, kebab edo gyros dira hemengo janari tipikoak. Zuk zure burua bebai reinventatu edo, ez dakit, berrasmatu behar izan duzu Greziara etorritakoan. Abokatua zara? Nik abokatuarena egiten nuen Bartzelonan. Abokatuarena egin? Abokatua izan, ja. Nola ikusten duzu hor zure burua? Nik orain abokatuarena egiten nuela uste dut, baina abokatua nintzen. Ofizialki abokatua nintzen, abokatua lana ia 9 urtez egin nuen. Auzi asko egin dituen. Arrotasun pizka batekin esan dezaket gehienak irabazin dituela. Baina diruaren aldetik oso zaila zen niretzat. Zentzu horretan ez daukat lotxarik ere esateko, zorrekin amaitu nuela nire abokatuaren karrera, eta beharra nuen aldaketa bat egiteko. Herri mugimenduekin lan egiten zenuelako batez ere? Bai, batez ere. Naiz eta irabazi horrek ez dizun ziurtatzen? Batzutan esaten zuten oso gratifikantea zela, baina gratifikazioa beti zen metaforikoa, edo politikoa, baina benetako gratifikazio txikiak ziren. Abokatuarena utzi behar nuen edo aldaketa bat behar nuen, Greziara etortzeko erabakia hartu nuen, eta nik uste dut bizitzan hartu dudan erabakirik onena izan zela. 34 urterekin erabaki zenuen aldaketa egitea eta kazetaritzan hastea. Bai. Zergatik, nola? Ja, Bartzelonan nengoela batzuetan idazten nuen, beti gustatu izan zait idaztea, eta dakidan gauza bakarra zen momentu horretan, hemen ezin nuen abokatuarena egin, ez nuelako horrekeraz hitz egiten, eta egia esan ez dakit gauza askorik egiten. Eta beraz, hona etorri nintzenean, idazten hasi nintzen, gero eta berri gehiago lantzen hasi nintzen, akats askorekin eta ziurenik oso txarto egiten, baina ikasi egin nuen, eta gero telebista egiten hasi nintzen. Orain lan egiten dudan kooperatiba sortu genuen, horren ondorioz, eta orain erreportai luzeak eta dokumentalak egiten ditut batez ere. Lasaitasunez jorratzen dituzu gaiak? Segun ze zentzutan. Normalean guk lan egiten ditugun inguruak edozer izan daiteke lasaiak baino. Nire gurasotasunak influentzia handia izan du. Orain beldur askoz gehiago daukat, segun ora joateko askoz gehiago pentsatzen dut, adibidez datorren... Lehen bakarrik zure buruan pentsatzen zenuen eta orain familian gehiago. Ez dakit, adibide konkretu bat jartzeko, ez dakit datorren hilabetean Palestinara joateko joan behar badut. Oraindik ez dugu erabaki eta oraindik ez dago argi, baina adibide ona da. Orain gertatzen ari denaren inguruan, lehenengo erabakia zuzena izango litzateke, super interesgarria da, eta ara grabatzera.
Eta orain, ez dakit egingo dudan, oraindik ez dut erabaki, eta bildurra faktoretako bat da. Hemen aukera izan duzu baita ere manifestazioetan egoteko, eta manifestazio horietara sartzeko lana egin izan duzu baita ere, ez? Jendea ezagutu behar da, eta kazetari hori ematen zaizuen tratua irabazi egin behar da, errespetu hori. Bai, bueno, inguru arriskutsua da, hemen dauden istiluak normalean istilu gogorrak dira, poliziak erabiltzen duen violentzia maila oso altua da, manifestariek erabiltzen dutena ere, molotov asko dago, eta beraz, zuk zure buruan non kokatzen duzun, fizikoki non kokatzen duzun, ere... Manifestazioaren zesatitan zauden, asko esaten du zure buruaz ere. Eta zure arriskuari buruz ere. Zer eman dizu zuri Atenasek? Uste dut, galdera hau ezin dudala erantzun kursia izaten. Aurrera! Zentzu estriktoan bizitza aldatu dit Atenasek. Eta beraz, oso hiri kaotikoa da, hiri zikina, hiri itxusia zeun ze partetan, baina nik ez nuke zergatik aldatuko. Zure eskutik Atenas barrenagoaz, Ibai. Gaur egungo hiria nolakoa den ulertzeko, Agios Panteleimonas plazara goaz. Espazio honetan ezin izango genuke grabatu duela 6 urte eskaz. Neonaziek beren gotorleku bihurtu zuten. Enparantza hau ez dago zentrutik gertu, eta beraz ez da bat ere turistikoa, nik uste dut benetako Atenas erakusten duela, zentzu askotan, eta batez ere politikaren aldetik azken urteotan hemen egondako borroka oso indartsu eta oso garrantzitsu batekin, hain zuzen ere hemen, Agios Panteleimonesen urrezko egunsentia edo Amanecer Dorado delakoak bere bastioia zuelako, eta orain, ikusi dezakegunez, oso enparantza lasaia da, baina lasaitasun hau borroka oso zail eta oso handi batekin lortu egin da. Zenbat urte pasa behar izan dira lasaitasun honetara heltzeko? Oso prozesu luzea izan da, eta prozesu horren zehar egun ezberdinak edo egon dira. Lehenengoa esango genuke 2005ean hor dauden jolastokian, kolumpioak, jendeak ireki zituen, urrezko egunsentiak itxita zituen, hain zuzen ere, etorkinen umeak eta Greziako umeek elkarrekin ez jolasteko. Eta oso simbolikoa izan zen, auzokideak, hemengo jendea antolatu egin zela, eta kateak moztu zituela, eta berriro jolastokia ireki zutela, hori 2015ean izan zen. Iaz, 2020an, urrezko egunsentia organizazio, erakunde kriminal bat zela esan zuten epaileek, eta hori ere oso garrantzitsua izan zen, baina zuzen ere epaiketa hori mugimendu antifascistak lortutako borrokaren ondorioa izan zen, eta ez kontrakoa. Zuk zelan bizi izan duzu hori bai? Nik kazetari moduan bizi izan dut, eta beraz nire gorputza jartzeko modua guztiz ezberdina izan da. Nik beti momentu horietan, oso fizikoak diren momentu horietan, beti maskara eramaten dut, gaskoa, segurtasun neurriak mantentzen ditut, nire lana delako, baina aldi berean oso emozionantea izan da. Erakutsi dutelako, naiz eta noski arazo guztiak konpondu ez dituzten, baina faxismoarekin bukatu daitekelako. Auzo hau beti izan da auzo multikulturala, eta urrezko egunsentiak enparantza hau deklaratu zuten etorkinik gabeko espazioa. Eta beraz, etorkinak ezin ziren hemendik pasatu, jipoi asko egoten ziren, beraien propaganda ekintzen bidez egiten zuten, ekintza violentoen bidez egiten zituzten, eta eskailera hauetan bizi izan dira momentu oso simbolikoak. Ibai, zuk gertutik bizi izan duzula hemen gertatu den guztia, bazen momenturen bat non ikusten zenuen edo ikusten zenuten posible izango zela berriz ere bakea, nolabait izatea, plazan, fascistak alde egitea? Bueno, itxaropena bazegoen, baina oso presio altuan lortu da bake hori.
erailketak egin dituzte, fasistek, sekulako jipoiak eman dituzte, sindikalista, ezkertiar, LGTB pertsonei, batez ere trans pertsonei, eta beraz, bake hau edo lasaitasun hau, etorkinei eta refuxiatuei, noski, bake hau eta lasaitasun honek oso prezio altua izan du. Plan kulturalarekin gatozkizue, Atenasen, oraintxe bertan gaude Stavros Niarchos fundazioaren aurrean, hemen dago liburutegi nazionala eta beste aldean opera nazionala baita ere. Edifizio hau oso berezia da, bertan ezaugarri guztiak naturalak direlako, hau da, edifizioak ez du kanpoko ezer behar funtzionatu ahal izateko eta goikaldean, hau da, teilatuan, bertako Greziako landareak dira. Ibai, zergatik da toki hau garrantzitsua edo polita? Opera nazionalak Maria Kalasen izena eraman behar zuen, Maria Kalaselako Greziak izan duen abestilaririk garrantzitsuena, baina Stavros Niarchos Onasi zen etsai amorratua zen, Maria Kalas Onasirekin eskondu zen, eta beraz Niarchos fundazioak Maria Kalasen izena betatu egin zuen. Beraz, bi gizonen arteko borrokak egin zuen abeslari batek bere opera kutxunari izenik eman ezin izatea. Beteta egoten da hau? Beteta egoten da batez ere parkean. Bizitatzeko tokia, beraz, Stavros Niarchos fundazioa.